Norberaren berezko hizkuntzan esanez gero, burura ez ezik, bihotzera ere heltzen da esandakoa. Eta osasungintzaz behar dugula, hori bere bizikoa da. Hizkuntza eskubideak helburu ditugu, eta egunez egun hobetu nahi dugu. Euskara lan tresna da gure lanerako, gaixo askorentzako gertuko dalako. Datorrena beti da ongietorria, gura badoz euskaraz, helen berbia. Zure ama hizkuntzan bazagoz eroso, guk zainduko zaitugu euskaraz dagozo. Eskuetan badeku haurren osasuna, oso garrantzitsua da gertutasuna. Langile euskalduna eta profesionala. Garrantzitsua dalako tratu pertsonala. Nire lagunekin darabil, da baita etxean. Baita zurekin ere ona etortzean. Nik eroango zaitut ara eta ona. Alkar ulertzea da beti gauza ona. Gu gana etortzean beldur danak laga, profesionalak eta euskalduna gara. Euskararen arnaza zabaltzen ari da, osasuntzu dauzkagun birikak dira. Mikrobiologian zenbat analisi, euskararen birusa dago bizi-bizi. Zainketa berezian, egon arren larri, alkar ulertzea da sarri sendagarri. Errehabilitatzen ari zarenean, hortxe egongo gara zure aldamenean. Hitz egiten badugu hizkuntza berbera, barruko ateratzen zaigu larrua azalera.